spiritus tuorum visita in plecio per la gratia que tu creasti. San Juanen liburutik. Jesus ekeskantzin. Inaitzegezko matxondo eta ere aita damastiraria. Nire ma fruiturik ematen ez duen nahi, namaztu egiten dit. Eta fruitu ematen duen guztiak ematu. Fruitu gehiago eman bezan. Zabetu nigan eta anitzu eman. Zeienak ez ezak ebere fruiturik eman. Matxondoan ez badago. Zizan zuik ere. Nire ganez bazadete. Jaunak esana. Mutu itza. Ondasun iturria zaren haiko jauna apalki eskatzen ditu. Hintzako lurrak eta lanak emankorrak izan daitezen eta zure gorespenak beti abez ekizagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zibure guztian Jesu jauna eta gure gerdituko nahi. Haiko, aitaren eta semearen Espiritu Santoren gazioa. Eki begi, begor rotan eta hintzako famili guztietan. Amen. Ande Micael, ora pro nobis, Regina Gelodon, ora pro nobis, Ande Micael, ora pro nobis, Ande Micael,
Aintza zeruetan jagoikoari. Aintza zuri jauna, eskerra zuri, eta bakea lurrean haren gogoko gizakiei, hainaudita eder zaitugulako, gorazu bere ikatuazu, goresnen zuri austezagur, eskerrak zuri. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jagoiko aita guztialduna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri, zuk heltzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk heltzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Egin dezagun otoitz, zure jakinuria handian jauna, zuk ezartzen diezu beren eginkizuna bai ingeruei, bai gizon emakumeei. Egizu, zeruan beti zure zerbitzan dituzunak lurrean gure biziaren zaintzaile izan ditzagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsi liburutik. Gudaketa bat izan zen zeruan. Mikelek eta bere aingeruek burrukara deitu zuten herensugea. Burrukatu ziren herensugea eta bere aingeruak, baina ez ziren nagusitu. Eta geroztik ez zen tokirik izan haientzat zeruan. Amildu zuten lurrera herensuge handia. Deabru eta Satan deritzan aspaldiko sugea. Mundu osoan iduratzen duena, amildu zituzten lurrera, haren aingeruak ere harekin batera. Eta oio handi bat entzun nuen zerutik. Orain etorri da salbamena, gure jainkoaren indarra eta erregetza, eta bere Kristoren ahalmena. Amildua izan baita gure senideen salatzailea, gure jainkoaren aurrean gauta egun salatzen zituena. Haiek azpiratu dute bildotsaren odolaz eta eman duten aitormenaz. Beren bizia ez baitute izan maiteago heriotza baino. Poztu zaitezte beraz zeruak eta haietan bizi zeratenak. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna, Piztu da Kristo. Aleluia. Guregan dago. Aleluia. Jainkoa
handikeriari gabea. Natanaelek esan zion, nondik ezagutzen duzu? Jesusek erantzun, Felipek zuri dei egin baino lehen, pikupean zeudela ikusi zindudanik. Natanaelek erantzun, Rabbi, Jainkoaren semea zerazu, Israelgo erregea zerazu. Jesusek erantzun, pikupean ikusi zindudala, esan dizudalako sinisten aldezu, hori baino handiagorik ikusiko duzu. Eta esan zion gainera, haranik egia esan, zerua zabalik ikusiko duzue, eta Jainkoaren aingeruak gora eta bera, gizonaren semearen gainera. Jaunak esana. Gure aingeruaren bisita, San Miguelen bisita aurtengoan ere, hemen aspaldiko ohitura den bezala. Guretzako, kristagontzako, urte guztian dagoen ospakizunik handienean gainera. Pasko bigarrenean, Paskoa dugu, gure ospakizunik handiena, gure festarik nagusiena, Jesusen piztuera baita gure fedea oinarritzen duen gertakizun historiko nagusia. Eta Elizak egun hau ospatzen du 8 egunez, egun berbera balitz bezala. Errepikatuko balitz bezala 8 egunez, hainen baita handia guretzako Paskoa. Eta egun honetan urtero hemen egoten da gure aingerua, San Miguelen irudi eder hau, aspaldikoa, izugarrizko tradizioa duena, gure historian eta gure nortasunean eta murgildu arazten gaituena. Pentsa bertegu, hemen zenbat eta zenbat belaunaldik ezagutu ote duten aingeru honen irudia. Oen dela, 300 urte, Iruñako apezpiku batek, Irigoien apezpikuak, bera bastandarra zan, gara hartan apezpiku gehienak kanpotarrak izaten ziren, orain ere, baina gara hartan ere ala izaten zen, baina nafar bat jarri zuten bastandarra txikitatik San Miguelen devozioa ikasi zuena. Eta benetanko, esan genezeko, jatorrizko irudia egurrezkoa da, barrunen dago, eta 18. menderako, jauen dela 300 urte, arriskua zegoen egurra. Horregatik erabaki zuen, halako envoltorio metaliko bat egitea, orain ezagutzen duguna, eta horregatik diot, aingeru honek izugarrizko historia dela. Gainera, bertan sartu zuten espaltxo bat, Nafarroko errege batek Jerusalendik ekarritakoa, gurutzada batean, oan dela 1000 urte ekarritako espaltxo bat, ekarrizun marfilezko kofre batean, kofrea ere oandikan gordetzen da, gordeta dago, eta gurutzada batera joan da Jerusalendik ekarrizun. Eta Jesusen gurutzeko espalda da, horregatik relikia oso baliotsua dugu San Miguelena. Bai guretzako, daukan esan nahi historikoarengatik, baina baita ere esan genezake relikia bezala oso baliotsua dugu. Eta egoera askotan aiatzea tokatu izan zaio aingeruari, oso egoera ezberdinetan izan daitezke lehorteak, inundazioak, gerrak, bakeak, denetako egoeratan tokatu izan zaio. Gaurkoan, aurtengoan, Aita Santua hil den egun berean, hain zuzen ere, Frantzisko gure Aita Santua gaur hildan, eta akordatuko gera, hain zuzen ere, 2008 San Miguel hemen ginula Aita Santua hil zen egunean. Eta aingeruak, batez ere dira, mezulariak. Aingeru hitzak berak, hoixe esan nahi du grekoz, mezularia. Eta San Miguelek, nik esango duke batez ere, 2 mezu ekartzen dizkigula urtero. Pentsatu behar dugu gauzak errepikatzea eta behin eta berriz entzutea eta mesedegarria dela guretzako. Gainekoan ahaztu egiten bai ditugu. Lehenengo mezua da Paskoa. Jesus piztu egin dela. Eta horregatik egun honetan etortzen zaigu guregana. Eta horrek eman behar digu itxaropena.
indarra, bizipoza. Gora bera asko egon daitezke munduan, historian, aldaketa izugarriak, baino aingeruak gogorazten dugu Jesus piztu egin dela. Eta hor jarri behar degula gure konfiantza. Eta bigarren mezua, urtero ekartzen diguna, ahaztu ez dezagun, bihotzean grabatuta bezala eduki dezagun da, nor jangoikoa bezala, inorrez jangoikoa bezala. Hori da bere izenaren esan nahia, hebreoz. Eta hain zuzen ere, beti beharrezkoa da, edozein egoeratan gaudela ere, baina gure mundu moderno honetan, gu Europa Okzidentalean bizi gara, oso mundu moderno batean aurrerapen handiak egin dira, eta ikusten dugu bizitza asko hobetu daitekela, aurrerapenei esker ongi erabiltzen direnean, eta gaizki erabiltzen direlarik kalterako ere ikaragarrizko kalteak egin ditzazkete. Aski dugu ikustea gaur egungo gerrak nolakoak diren, eta ze sarraskiak, ze txikizioak, ze nolako barbaridadeak ikusten ditugun, gaur egungo armek egiten dituzten hondamendi izugarriak ikusita. Baina, esan genezake, aldaketa guzti horien ardian, San Migele gogorazten dugu jainkoa dela beti hor dagoena. Munduan egoten dira, historian zehar, mundu alde batera joaten da, gero bestera, moda batzuk jartzen dira, gero beste batzuk, orain esaten duen bezala, gure mundu modernizatu honetan, gure mundu teknifikatu honetan, ematen du ja jainkoaren premia ezpaginu bezala, edo bakar-bakarra gauza materialetan gure begirada jarri behar baginu bezala. Aingeruak gogorazten dugu hori dena pasatzen dela. Gizakiak dituen galdera sakonenak, gizakiaren izaera ez daitekela ulertu jangoikorik gabe gure parte espirituala alde batera utzita. Hortaz, hori ohartarazi nahi digu nolabait ere San Migelek. Ez gaitezela biluratu mundu hontako goraberekin edo mundu hontako handizkiekin dauden boteretsuenak badira ere. Denak desagertuko dira, baina jangoikoa beti hor egongo da. Berak egin gaitu, berak maite gaitu, berak salbatu gaitu, bere eskuetan gaude, berarengandik gatoz eta berarengana joango gera. Hoixe da San Migelek gogorazten diguna, ahaztu ez dezagun nor geran, nolakoa geran, zein dan gure izaera. Aurtengoan beraz, aingeruaren bisituaren da, baina jende pilo jarra juntatu da hemen, 34-35 lagun, hementxe, aingeruari ongi etorria eginez, eta eskatzen dugu gure pintzako herriaren alde. Gorde dezala, babes dezala, gorputz eta arimako gaitz guztietatik. Sure
sakramentu salbagarri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Eskerrak jagoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz, Kristo gure Paskoa hil eta eskinia izan den egun honetan. Berau da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotsa, bere heriotzaz gure heriotza ezereztu, eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ineru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Kanta dezagun alderekin, zeruko kanta ederrena. Santua, santu, santua zera, jamoiko gure jaunarena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitarro hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afaloa berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire ogoraren kaliz data, itun berri eta betiko beren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, handalean zure zerbitzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala.
Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko unitasunarekin, Florentzio gure hartzailerekin eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan. Eta gogoan hartzen dugu bereziki Serafina Zubillaga. Errukizak izkidu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Tobatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, Santiago eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Sanpatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan denizure izena, etor benizure reinuan, egin benizure nahian, zeruan bezala barkatzen diregu bezero. Eta ez gure bandirak eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet, bere bakea zure bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala eman zure elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Eta zure bakea ekaten. Bakea zure. Jangoikoaren ikotxau, zuk zen duzu munduko pekatua, Jangoiko jauna. Jangoikoaren ikotxau, zuk zen duzu munduko pekatua, Jangoiko jauna. Jangoikoaren ikotxau, zuk zen duzu munduko pekatua, Emaio jauna. Hona hemen Jangoikoaren ikotxau, munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren baita dituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baina esan zazu eta sartzeak naiz.
egin dezagun otoitz. Hartu dugun Eukaristia honek jauna, indar berri gaitzala, eta zure ingeruak zaitare ditugula, aurrera egin dezagula gure salbabereko bidean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. berika zaitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Amen. zoazten jaunaren bidean. Eskera, aurreko.
beti tronuzat, Aralar mendia, harrikan nahi dugu, zure bagoikoa, bat jaio, eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, denon gehi atorren urte arte, jaizma nahi baldin badu. Bestela, bizatze. Bibia zaizu, ez gozan ikustea. Zenbat, hizketari hainbeste denbora ez